Maiatzaren 16tik 27ra gure hartan edukiko dugu bere Iparra galdu gabe programa. Programa hau joan dan urtean gure hartan edukitekoa zen, baina pandemia arazoak zirela eta gauza batzuk bertan bera geratu ziren. Beraz, aurten dakarguz ostera be gure artean getxotarrek disfrutatu dagien. Zer da Iparra galdu gabe programa? Getxo eta iparralderen artean sustatzeko euskal programa bat da, getxotarrek be iparraldeko errealitatea ezagutu dagien. Aurten, programa honetan, Salvador bertsolariari eren programa eukiko dugu gure artean, baita be Makin bertsolariarena eta Michel Labagegi beren programa gure abeslariak be berton eukiko dugu getxotarrek disfrutatu dagien. Beraz, honegaz, gonbidatu gura zaituet gugaz egotera, honek ekimenetan, eta ez ahaztu pandemia dalata, bakotzak bere sarrera edo gonbidapena eskuan eukibarko dau gugaz disfrutatu alizateko. Getxoko adiskideak egunon. Johain Etxebez nago, Eskual Kultur Erakundeko zuzendari berria. Egoeran nahasiak izanik ere posten naiz. Elkarren arteko zubia egiten duen Iparra galdu gabe jaialdia egaztatzen albaitugu. Duela 20 urte sortu zen abentura, ene aurrekoarekin Pantsoa Etxegoen. Eta egun, zalantzaz betetako garai honetan, segitzea eta azkartzea garantzitsua ikusten dut. Aurten 4 kontzertu izanen dira. Guraso lehenik, umorez eta biziz betetako taldea. Gehiago aurkezten ez dugun Erramun Martikorena, eta hain ezagunak diren Airea Hizpak. Eta azkenik, Biba kantua kontzertua. Niretzat oso interesgarria den proiektua, uztartzen baititu bai iparraldeko eta bai hegoaldeko artistak. Zorte hona opa diot 2021ko edizio honi. Eta 20 urte gutxienez segi dezagun elgarrekin Iparra galdu gabe.